Hau pentzuleok, belarriak prest, hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Orain garena ez gara izan ginena, baina hori du bidea. Egunon, ongi etorri gure podcastera. Askatasuna Institutuko Batxilergo 1. mailako ikaslea gara. Hain zuzen ere, Leire Larraza, Ugaitzi Barzabal, Irune Arrasate, Amaia Iesa eta Saio Aranaz, eta gaurko saioan jorratuko dugun gaia nerabeak eta sexua izango da. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogun asker taldeari, baimena eman digutelako haien bidelaguna bestia erabiltzeko. Horretarako baimena eman izan ez baligute ezingo baikenuke erabili. Nasker taldeko kideak 2022ko udan eta rabian kontzertuak ematen hasi ziren, eta bidelaguna bestia Matxenia 2. diskoko fabatuena da. 2024an argitaratu zuten eta aia 50.000 bisita ditu YouTubeen. Baina zeri buruz hitz egin dezakegu zehatz-mehatz nerabe eta sexuaren inguruan ari garenean? Alde batetik, nerabe hitza giza garapenaren aldia bezala defini daiteke. Normalean 10 eta 17 urte bitartekoa. Naiz eta azken bolan etapa hau luzatzen ari den, eta aldaketa fisiko, psikologiko, hormonal eta sozial ezaugarri dituena. Beste aldetik, sexualitate hitza genero identitateari, norberak bere burua nola hautematen duen, genero adierazpenari, norbera bere burua nola aurkezten duen mundura, eta sexu orientazioari, emozionalki, romantikoki edo sexualki nork erakartzen duen, egiten dio referentzia. Hau da nerabeen sexualitatea giza garapenaren etapa bat da. Non nerabeek beren sexu sentimenduak experimentatzen dituzten eta esploratzen dituzten. Era berean, gazteek harreman sexualik ez balute, euren desioak eta mugak ulertzeko zaitasunak izango lituzkete. Podcastean gaiari buruzko zenbait alderdi aztertzea bururatu zaigu. Esate baterako, sexua, pornografia, ondoriak eta konponbideak. Zu nerabea izango bazina eta irakasle gai hau lantzeko aukera emango balizute, zerin interesatuko litzaizuke gehien? Adibidez, pornografia gai oso interesgarria da. Izan ere, gaur egun nerabe askok oso gaztetatik kontsopitzen dute, eta horrek zailtasunak edo arazoak eragiten ditu sexu harremanetan. Gai hau ondoren ongi azalduko dizuegu. Sexuak eztabaida handia ekartzen du gaur egungo gizartean nerabeen garapen fase kritikoan eragiten baitu eta askotan informazio desegokia edo falta dago. Aldiz, informazio egokia emango baligute, zenbait egoera desatsegin aurreztuko lirateke. Sexua tabua izan zen iraganean, baina oraindik ere tabua iruditzen zaie askori eta hori aldatu behar da. Bestalde tabua arriskuak ekar diezazkiguke, hain zuzen ere informazio falta handia. Adibidez, gai honen inguruko galdera hauek maiz egiten dira. Zer gertatuko litzateke txikitatik sexualitatea askatasunez hitz egin eta irakatsi baligute, edo pornografia gutxiago kontsumituko balitz, arazo gutxiago egongo lirateke? Gai hau polemikoa izan arren eta hari buruz hitz egitea kostatzen zaigun arren, onurak dakartzkigu nerabe hori. Adibidez, norberaren gorputza, desioak eta mugak hobeto ulertzeko bidea da. Gainera, beste pertsona batekin harreman emozional eta fisiko sakonago bat eraikitzeko aukera ematen du. Gai honen inguruan hitz egiteko ordua heldu zaigu, beraz, ze iruditzen zaizu hasten bagara? Ondo ba, aurreko astean suspertu programako kide batek idatzitako artikulu bat irakurri nuen, zeinetan sexuaren tabuari buruz hitz egiten zuen. Eta zer da suspertu programa? Suspertu programa proiektu Hombre Nafarroa Fundazioaren ekimena da, eta 1987tik dago martxan. Haren helburu nagusian nerabeen arrisku jokabideen aurrean prebentzioa, esku hartze zuzena eta sentsibilizazioa bultzatzea da. Hauek drogen eta sexuaren gaietan esku hartzen dute. Beraz, suspertu programan garrantzi handia ematen diete gurasoek eta jende helduak nerabekin hitz egin ez duten gaiei, berezik sexu harremanei. Hori da, izan ere ez hitz egiteak dakarren ondorio larriena sexualitateari buruz ez jakintasuna izaten da. Gainera, Javier Gómez Zapiain, psikologak artikulu batean ederki kontatzen duen bezala, askotan sexuarekin lotutako gaiak zailak izaten dira jorratzeko edo, bestela ez dira oso erosoak izaten gurasoen eta seme-alaben artean. Oro har, askotan entzun dizkiegu gurasoei esaldi hauek. Gauza horiek eskolan irakatsiko zaizkie, edota, gauza horiek ez dira hitz egin behar, lagunekin dena jakiten dute. Erabat ados nago komunikazio falta edo jakintasun falta arazoarekin. Hala nola, datuen arabera gazteen 50%ek ez du inoiz sexuaz hitz egin gurasoekin. Portzentaia handia hau oso larria da.
Halaber ez da soilik gaitabua gurasoengan, baizik eta lagunekin eta eskolan egoera berdina gertatzen da askotan. Nire ikuspuntutik gizakiok zerbait egin behar dugu hau aldatzeko. Zurekin bat dator, nire ustez komunikazioa erraztu behar da, eta honetarako egin daitekeen ariketa edo ekintza eskoletan eta institutuan sexu heziketa tailerra antolatzea da adibidez. Nire iritziz guraso eta helduentzako sexu heziketa tailerra ere egin beharko lirateke. Seme-alabekin komunikazio errazteko eta gaia modu irekian hitz egiteko. Lehen hitz egin dugun bezala, suspertu programako sexologo batek oso ongi azaltzen ditu sexu heziketaren onurak. Hain zuzen ere, evidentzia zientifikoak adierazten du noizean behingo hitzaldiak ez direla behar bezain eraginkorrak. Horregatik, erreferentziazko pertsona heldu guztiak, senideak, irakasleak eta bar, implikatuko dituen plan bat behar da, plan eguneratu bat. Guk institutoan soilik urtero sexu heziketako ordu bat edo bi egiten genituen, eta naiz eta oso erabilgarriak izan, ez direnez jarraian egiten urte batetik bestera ahazten zaigu ikasitako guztia. Gainera ez du zalantza guztiak argitzeko denbora ematen. Gainera, urte honetan gure institutuan, askatasunan gurasoei eta irakaslei bideratutako sexu heziketa pilotajea egiten hasi da. Nire ustez mota hauetako aktibitateak edo ekintzak oso beharrezkoak dira, eta asko lagundu dezakete. Izan ere, askotan gazteak sexuari buruz ikastea zentratzen gara soilik, baina helduek ikasteko gauza asko dituzte ere. Nik zu bezala pentsatzen dut, eta horretarako konponbide bat bilatu behar da, hala nola hilabetero ordu bateko tailerra egitea. Bai, izan ere babesa sexuan oso garrantzitsuena. Nerabeak babesik gabeko sexua praktikatzean, ez dira konturatzen zer nolako ondorioak izan ditzakeen, eta ez dira gutxi. Esate baterako, haurdunaldi nahigabetuak eta sexu transmisioko infekzioak. Horretarako, tailerrak egitea oso interesgarri izango litzateke. Egia, gainera sexu transmisiozko infekzio mota ugari daude. Klamidia, gonorrea, papiloma, gib, hauek ez ezagunenak. Gaur egun nerabeen artean infekziorik ohikoena klamidia da. Birus honek askotan ez du sintomarik ematen eta horregatik oso arriskutsua da. Pertsonak ez direlako konturatzen kutsatuta daudela. Gaixotasun hau izateak ekiditeko prebentzioa beharrezkoa da. Hau da, gaixotasun ezagutzea eta nola ekidin jakitea. Duela urte asko, ordea, beste infekzio batzuk agertzen ziren maiztasun handiagoz edo maiztasun handiagoarekin. Adibidez, gonorrea, giba edo sifilia. Era berean, duela urte batzuk sexu bidez transmititzen diren infekzio batzuen intzidentzia handiagoa antzematen zen gizonen sexu harremanak zituzten gizonen artean. Hala nola, lehen esandako giba, honek estigma handia sortu zuen, eta zoritxarrez gaur egun ez da soilik homosexualekin lotzen, baizik eta sexuarekin orokorrean ere. Gaur egun ordea, osasun publikoaren ikuspegitik argi dago infekzio horiek populazio osoan hedatzen direla. Baina ondorio eta infekzio guzti hauetarako, aldago konponbiderik? Noski, infekzio askok tratamendua dute, adibidez klamidia eta gonorrea antibiotikoekin senda daitezke. Beste batzuk, gibezala ez dira guzti sendatzen, baina tratamenduarekin kontrolatu daitezke eta bizitza normala egin daiteke. Bestalde, haurdunaldi nahi gabetuentzako ez dago konponbiderik, soilik abortoa. Baina guzti hauentzako dagoen prebentzirik onena eta segurena preserbatiboak erabiltzea da. Esango nuke arrazoia daukazula. Gainera, honen arira pasaren astean entzun nuen azken urteetan sexu infekzioen kasuak handitu egin direla gazteen artean. Duela 20 edo 30 urte infekzio gutxiago zegoen, baina gaur egun naiz eta informazio gehiago egon arrisku jokabideak ere existitzen dira. Ikerketek erakusten dute gazte askok lehen sexu harremanak gero eta lehenago hasten dituztela, baina ez dutela babesik erabiltzen. Lehen ikusi dugun bezala desberdintasun nagusia da gaur egun gehiago hitz egiten dela sexuari buruz, baina prebentzioa ez dela beti praktikan jartzen. Beste gai oso garrantzitsu bat pornografia da eta nola eragiten digun nerabei. Egia da, beste egunean sexu hezitzaile baten artikulua irakurri nuen eta aipatzen zuen 10 nerabetatik 7 interneteko eduki pornografikoa kontsumitzen dituztela. Eta zeri buruzkoa da artikulu hori? Artikulu honetan pornografiak sortzen dituen espektatiba irrealei buruz hitz egiten du, bereziki. Eta Save the Children erakundeak ohartarazi duenez, artikuluan arriskua ez da eduki horiek ikustea. Baizik eta gazteek euren sexu desira oinarri irrealetan, indarkerian eta desberdintasunetan eraikitzea. Garbi hitz eginda, sexu heziketa matxista baten oinarri dira, gaur egun eta interneten kontsumitzen diren eduki pornografiko gehienak. Hori da, eta gainera nerabeek bereizi dituzten eduki horietan indarkeria eta gizonen nagusikeria, Save the Children egindako ikerketaren arabera,
Hala ere, batzuek herenak gogoko dituzte, eta beste askok ez dute alternatiba hoberik. Nonbait, euren sexu desira bideratzeko. Eta horrekin batera ez da aipatu neske eta mutilen artean sortzen diren barrera pornoa ikusteko orduan. Nik entzun dudanaren arabera, mutilek askoz porno gehiago kontsumitzen duten neskek baino. Aipatzen aldu zerbait horren inguruan? Bai, horren inguruan txostenak argi utzi du nesken eta mutilen arteko arrakala bat dagoela. Esan duzun bezala, mutilek asko gehiagotan kontsumitzen dituzte eduki pornografiko horiek, eta modu aktiboan jotzen dute haietara. Nesken kasuan gutxiago dira kontsumitzen dutenak, eta askotan ezustean iristen dira haietara. Halaber, ikerketan mutilek aipatu dute instituto beharrak asetzeko kontsumitzen dutela, eta neskek berriz eurengatik zer espero den ikasteko. Hori da, eta gainera artikulan aipatzen da nerabe askok ez dutela benetan ulertzen zer den adostasuna, komunikazioa edo plazerra modu osasuntsuan lantzea. Pornoan ikusten dutena imitatzen dute, eta horrek arrisku handiak dakartza. Egia da, eta artikuluak argi uzten du. Nerabeek informazio fidegarria behar dute, erreferente errealak eta espazio segurua sexua hitz egiteko. Pornoak ez du hori eskaintzen, eta eziketarik gabe arriskuak handiak dira. Horregatik garrantzitsua da gai honi heltzea, bai eskoletan, bai etxean, eta nerabei laguntzea euren sexualitatea modu osasuntsu, arduratsu eta kontzientzean garatzea. Jarraitzeko lehen azaldutakoarekin oso lotuta dagoen eta gazteen sexualitatearen beste alderdi garrantzitsu bati helduko diogu, inseguritatei. Miguel Ángel Benítez psikologoak idatzitako artikulu batean ideia oso interesgarriak irakurri ditut. Egileak azaltzen duen moduan nerabezaroa zalantzez jakinminez eta askotan inseguritatez beteriko etapa da, batez ere sexualitatearen arloan. Artikuluan azpimarratzen denez, lehen harreman sexualek askotan segurtasunez zinegona sortzen dute. Gazte askok sentitzen dute nolabait jakin behar dutela, nola jokatu zer egin edo zer espero den haiengandik. Bestalde, Miguel Ángel Benítezek aipatzen du gazteek sarritan sentitzen dutela konparazio presioa. Besteek esperientzia gehiago dutela pentsatzea inseguritate iturri bihurtzen da. Horrek zalantzak eta antsietatea sor ditzake harreman sexualen aurrean. Gai honetan ondorio larriak sortu ahal dira. Artikuluan azaltzen denez, inseguritate sexualak ez dira pentsamendu hutsak. Askotan emozio moduan agertzen dira, urduritasuna, lotxa edo nahasmena. Gazteak ez dira soilik esperientzia fisiko bati aurre egiten ari, esperientzia emozional bati ere bai. Gainera, gu gazteak garela inseguritatez beteta gaude. Adibidez, nesken artean entzun dituan inseguritate ohikoenak loditasuna edo gorputza garatuta ez izatea dira. Eta mutilen artean aldiz, indartsua ez izatea eta zakilaren tamaina dira. Azken batean, Miguelen mezu nagusietako bat oso argia da. Inseguritateak oso ohikoak dira nerabezaroan. Sexualitatea ikaskuntza prozesu bat da eta zalantzarik izatea ez da arazo bat, baizik eta garapenaren parte. Honen guztiaren inguruan hitz egin ondoren, garrantzitsuena falta da hitz egiteko. Sexu harremanek sortzen dituzten onurak. Bainoski, artikulu bat irakurri dut non ideia oso argiak sortu zaizkidan. Sexuak gure osasun fisiko eta emozionalean dituen onurak oso handiak dira. Jose Luis Arrondoa, Nafarroako ospitaleko urologia zerbitzuko adituak, artikulu batean azaltzen du sexuak gure ongizatean nola eragiten duen modu zientifiko eta praktikoan. Sexuak gure gorputzari eta burmuinari laguntzen die, hala nola gorputzaren osasuna eta itxura orokorra betzen ditu, eta bihotzarentzat onuragarria da, kardioprotektorea da. Gainera, baliteke baita zenbait minbizi motaren prebentzioan lagun dezakela eta sistema immunologikoa indartzen du. Antihistaminiko naturala balitz bezala funtzionatzen du. Halaber, sexua ez da soilik emozioa. Gorputzaren aldetik ere jarduera fisiko bat da. Esate baterako kaloriak erretzen ditu eta muskulu sistema tonifikatzen laguntzen du. Hala ere lo egiteko lagungarria da. Atseden fisiko ona ematen du eta erlaxazio fisiko bikaina eta baita analgesiko natura ere izan daiteke. Modu berean sexua burmuinerako eta emozioentzat lagungarria da. Estresa murrizten du eta depresio mailak hobetzen laguntzen du. Eta suizidio kasuak murrizten laguntzen du. Ez hori bakarrik, sexua ziklo positibo batean sartzen da. Jarduera honek desiren iturri berriak sortzen ditu errepikatzeko gogoan handitzen du. Jarraitzeko, Joseren ustez, sexuak ez du adinik ezagutzen. Bizi kalitatea hobetzen du adin guztietan, eta adinean ere bizitza kalitatea suspertzeko modu bikaina da. Areago bizitza luze eta osasuntsuago baten laguntzailea da. Labur bilduz, sexu infekzioak errealitate bat dira, batez ere klamidia bezalako infekzioak.
baina badira konponbideak, tratamenduak, informazioa eta prebentzioa bezala. Horretaz aparte, datuak aldatzen ari dira, eta horregatik inoiz baino garrantzitsuagoa da sexu hezkuntza egokia izatea. Sexu heziketa tailer gehiago eginez adibidez. Gainera, gaur egun pornoa inoiz baino gehiago kontsumitzen ari den momentua da. Orduan, honen espektatibei aurre egitea nahitaezkoa da. Eta gogoratu, informazioa edukitzea boterea da, zure gorputza zurea da eta zaintzea zure esku dago. Hala ere, podcasta entzun ostean zalantza gehiagorik izango bazenute edo jakimin handiagorik idatz iezaguzu. Oharretan eta, agian, gai bera jorratzeko beste esaioren bat presta genezake. Mila esker gure podcasta entzuteagatik, espero dugu baliagarria izatea baita lagungarria ere. Hurrengo atalean gehiago, ondo izan! Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina hurrengora arte!